Bai. Bai. Bai, tranquil. Bai. Agur. Jokini ama datorrela esatea ahaztu zait. Susanari hau ahaztu zaio. Jokini ama datorrela esatea. Hau da, zer ahaztu zaio galderari erantzuten diona. Alegia, izen funtzioa betetzen duen perpausa. Izan ere, esatea aditza da, izen bihurtutako aditza. Aditz izena. Eta aditz izen horrek, perpausa osoa bihurtzen du izen. Aditz izena eratzeko nahikoa da aditzoinari tze eranstea. Aditzen aspektu marka burutu gabea adierazteko erabiltzen dugun formari bukaerako n kendu eta aditz izena izango dugu. Aditz batzuek aditz izena eskatzen dute. Horrela, esaterako, hasi aditza beste aditz batekin erabiltzen denean, menpeko aditzak zen egitura hartzen du. Hasi naiz margotzen zure gela. Ebakuntza egin eta hiru egunera hasi zen ikusten. Pentsatu aditzarekin doan menpeko aditzak berriz, tzea hartzen du. Bihar eara joatea pentsatu dugu. Ogi eta olibak hondartzan jatea pentsatu dugu. Perpausaren objektu zuzena nor kasuan doa beti. Arrautza frijituak jan ditut. Lora sorta polita hartu dut. Hala ere, aditza izen bihurtzen denean, euskalkien arabera, bi eratara osatu ohi dira perpausak. Mendebaldeko euskalkietan nor kasua erabiltzen dute. Eta ekialdekoetan noren. Arrautza frijituak jatera joan naiz. Arrautza frijituen jatera joan naiz. Loreak hartzera joan naiz. Loreen hartzera joan naiz. Aditz izenak oraindik amaitu ezten ekintza adierazten du. Partizipioak ordea, ekintza burutua adierazten du. Poste naizu ezagutzeaz. Ni ere bai zu ezagutzeaz. Poste naizu ezagutu izanaz. Ni ere bai zu ezagutu izanaz. Aditz izena, izena den aldetik, deklinatu egin daiteke. Hala ere, aditz izenak zenbait muga ditu. Esaterako, norantz eta norentzat kasuak ez ditu hartzen, eta gainerako kasuetatik ez ditu forma guztiak erabiltzen.